placer bat delako, euskaraz irakurtzea. Beti ikusten dute ezagunen bat, argian. Eta bai mugimendu feministari eta orokorrean herri mugimenduari iruditzen zait ekarpen handia egiten diola. Oso nik oso lotuta sentitzen dudalako, ez? Eta egiten ditugun borroka ezberdinetan argia hor egoten da eta gero ba iruditzen zait dibertsifikatzen ditula gaiak ere bai, ez? Ba beti igual gai batean sakontzeko, gaia konplejizatzeko ahots interesgarri bat, iritzi interesgarri bat eta gainera euskeraz, ez? Eta bilgunean adibidez ba feminismoa euskeraz egitea eta euskeraz bizitzea izan da ba hasiera-hasieratik apustu handi bat lortzen goazena, ez? Poliki-poliki herri hontan feminismoa euskeraz zabaltzea eta argia argiak hortan ba bere alea jarri du.